Azken batean, errealitate bat irauli, errealitate bat transformatu nahi badegu, errealitate horren alik eta argazki errealena behar dugula esatea, ez? Eta, esan nahi da ere, ideak politikoak errealitate objektiboakin nahazteko joera degula iraultzaileok edo. Baina zein da parean daukagun errealitatea edo nondik abiatu behar da transformazio hori? Atxalde hor. Bueno, niri beti tokatzen zait, iraultzaileak eta orain ondo esan duen bezala, bai, idealistak gara, niri beti tokatzen zait, albiste txarrak ematea, eta idealismo horretikan, momentotako egoerara jaistea, eta errealitatearen argazki ikusiko duzuenez nahiko beltza egitea, baina guk zoritxarrez iraultzaileak izan edo ez izan, sindikatuan zaudenean, atetikan etortzen direnak dira batez ere langileen arazoak, langileen egoerak, eta azken 7 urteetan nolabait lagutuko badugu tragediak, bata bestearen atzetik. Zein den egoera, nik igual hiru eremutan aipatuko ditut, gauza nagusiak nire ustez direnak, eta gero ja solasaldian aterako dira bestelakoak. Herri bezala, nire ustez, egoera da herri egiten gaituzten egitura gehienak txikitzen ari direla. Eta beraz, herri bezala etorkizun bat izango badugu, azken urteetan atzera pausu galantak eman ditugu beharrezkoak ditugun bitartekoen inguruan. Adibidez, herri egiten gaituena eta batez ere herri mota bat egiten gaituena da sektore publikoa. Bai, urteetako borrokekin eraiki ditugun bitarteko horiek, eredu politiko bat edukitzea ziurtatzen dizuna, eskubideak edukitzea ziurtatzen dizuna, herri batek bere bilakaera edukiko duena ziurtatzen dizuna, eta batez ere, bilakaera horretan, herritarrak eta herritarren interesak bilakaera hori markatuko duela ziurtatzen dizuna. Azken urteetan txikitu egin dute. Eta herri honen bilakaera erabakitzen du botere ekonomikoak, guk ezagutzen ditugun, eta guk modu batean edo bestean kontrolatu ditzazkegun instituzioetatikan kanpo. Herri bat izateko eta biziraupena edukitzeko behar dugu sistema finantziero bat. Lapurtu egin dute, privatizatu egin dute. Herri bezala aurrera egiteko behar dugu egitura ekonomiko bat. Egitura hori txikitu egin dute edo txikitzen ari dira ezagutzen ari garen bezala. Herri bat bezala bizirauteko behar dugu zer izan nahi dugun erabakitzeko aukera, eskubidea. Sekulako involuzioa ezagutzen ari gara azken 5 urtetan. Gezurra dirudi, erabakitzeko eskubidea ez duen herri batekin nola lapurtu aldakioke gauzak erabakitzeko aukera, lapurtu digute. Bizitzen ari gara sekulako zentralizazioa, bitarteko ekonomikoak geroz eta gutxiagoen artean eta geroz eta gutxiagoei begira kontrolatu egin behar direlako, nola banatuko diran beraiek erabaki behar dutelako eta horretarako herriari zurgatu behar diote, instituzioetatik lapurtu egin behar dute bitarte ekonomiko horiek antolatzeko aukera. Beraz, herri bezala, atzera, Estatu espainola zentralizazio prozesu bat egiten ari delako, baina batez ere botere ekonomikoa kapitalismoa ziklo berri batera eramaten ari delako. Eta ziklo berri horretan ez dago aukerarikan, ez herri bezala erabakitzeko, are gutxiago klase bezala, eta emakume bezala zure ez da reputikan pasa, zer egin behar den edo bitartekoak nola antolatu behar diren erabakitzeko. Langile klase bezala zein den egoera, nik ez naiz luzatuko, badago errealitate bat, eta da pobrezia zabaltzen ari dela. Badirudi, zumaiatikan gaur konta bat ematen badugu, badirudi pobrezia bestelako hirigune batzuetan biziren egoera dela. Pobretzen ari gaituzte. Goitik bera, eta ez dago iraultza bat beti ezagutu dugun parametroetan pobreziatik egin duen herririk. Hortan gauza bada, pobreziak nola eragingo duen pertsona bakoitzari. Bai, pobrezian zaudenean, zein den zure egoera eta larritasun soziala zenbat eraginiko den. Baina guk aztertu behar duguna da, iraultza bat egin nahi badugu, nola egin daiteke pobrezia zabaltzen ari den egoera batean, eta pobrezia bizi denaren iraultza pobreziatik ateratzea denean. Eta hori izaten ari da, momentu honetan nire ustez, iraultzak bilatzea aldera elementu edo zaitasunetako bat. Badago eztabaida bat oso esanguratsua dela, eta da, guk
pobreziari aurre egiteko planteatzen ditugun neurrietan, asko eta asko dira, baztertuak izaten ari direna, horiek, sistema nola berriro ere sartzen ditugu. Orduan, sistema geroz eta gehiago kanporatze diturako, bale? Orduan, iraultza bat nola egin dezakezu, zure premietako bat aldatu nahi duzun sistema horretan pobreak berreskuratu nahi bat dituzu denean, bai? Orduan, atzera egiten ari gara ez individualki, baizik eta atzera egin dezakegu borrokak egiteko baldintza horietan. Eta ja, emakume bezala, nik uste dut askotan hitz egin izan dugula erreforma ekonomikoetaz, baina azken 5-6 urtetakoa involuzio ideologiko eta politiko bat ematen da. Ez da kasualidadea abortuaren erreformak orain dela 15 urteetara atzera egitea. Bagoaz, duela 20-30 urteetako egoeretara, nun emakumearen lan merkaturatzea etzen emana, emakumeak etxean geuden, emakumeon papera zaintzari guztiz lotuta zegoen, eta batez ere emakumei lotzen zaien paperak ez zituen eskubiderik sortzen. Egoera horretara goaz, eta beraz, ikuspegi iraultzaile batetikan, gure erabakia da, azken 15 urteetako bidea berriro errepikatzen dugun. Berriro ere, duela 6 urteko egoerara bueltatzeko, azkeneko urteetako ibilbide hori berriro egingo dugu aintzinako aldarrikapenekin. Orduan, zein da errealitatea iraultzaren premia inoiz baino handiagoa egoerari begiratuta, baina iraultzaren redefinizio bat egiteko aukerak bakarrik ez, baita ezinbestekotasuna, are eta handiagoa egoerak eramaten ari gaituelako duela 7 urteko egoera berreskuratzeko borrokak egitera, kasu batzuetan. Eta hori da, guk egin behar dugun bidean, atzera pausua, ez herri bezala, baina bai plantamentuetan. Gero, datuetan eta horrela ez nahi ziluzatuko, nuztut egoeran ekoko. Bale, kaixo. Bueno, pizkate egia da, inori tokatu zaio ematea albiste txarrak edo. Eta ni pizkat hartu nahiko nuke berakutsi duen lekuan, eta da, egia da, berak egiten duen analisiaren arabera, egia da kapitalismoan edo kapitalaren berrantolaketak jendartea eta subirautza prozesuak eta krisi egoera batetara eramaten ari dela, ez? Nik uste dut, momentu honetan, argazkia edo egoerarena oso larria da, eta hori Ainhoa bota du, baina nik uste dut, argazki horretan badagoela fokoa alde batean edo bestean jartzea, ez? Orduan, errealitatea, hau da, gaur egun non gaude eta, errealitate horrek ditu hainbat argazki, ez? Nik gehiago zentratu naiz subjektu iraultzailearen azterketan edo, ez? Alegia, egoera, errealitatea hori da, baina nola dugu eraldaketarako subjektua. Alegia, halako egoera baten aurrean, aldaketaren aldeko indarrak ze egoeratan gauden, ez? Eta nik uste dute hor estatu bat sortzeko edo zein prozesu buru jabe egiteko behar da subjektu eraldatzaile bat, behar da indarren artikulazio bat. Bestela ez dago lortzerik, estrategiarik gabe ez dago lortzerik. Eta gure kasuan are gehiago ez dago lortzerik estatu bat edo egitura juridiko edo politiko bat, ez? Ze pasatzen da? Ainhoak esan duen egoerarekin batera, 20. mendeko subjektu politiko egituratuak eta homogeneoak horiek ere desegituratu dira. Alegia, langile klasearen esku zeuden aldaketarako gakoak, langile subjektuaren esku zeuden greba eskubidea edo berdin zait, greba eskubidea, ikastolak sortzeko ahalmena, alegia zegoen subjektu bat nahi bada homogeneoagoa edo
batuagoa edo bisibleagoa zena, ez? Hori da, tradizionalki deitu dena langile klasea, proletariado, edo nahi duzuen moduan, ez? Zerbatzea, emakumeak askotan, klase ikuspegi batetik, alegia, eraldaketarako klase posizioa behar da, eraldaketa egiten da klase posizio jakin batetik, ez da egiten goiko klaseetatik, egiten da langile klase horret posizio horretatik, emakumeak askotan sartua ginen ente homogeneo horren barruan, ez? Duela gutxi arte, hau da, langile klasearen barruan emakumeak sartua ginen, baina beti ere langile klasearen irudi simbolikoa beti izan da fabrikako gizona eta beti hori izan da, ez? Simboloa, ez? Beraz, emakumea aldaketarako subjektu gisa, 20. mendera arte, egon da, nahi bada, disolbatuta edo beti ere bigarren maila batetan, ez? Ze pasatzen da gaur egun? Legia, panorama, piskata inoak esan duenaren dotik, panorama beltza da datu eta egoeretan, baina nik uste dut beltza da ere subjektua, eraldaketarako subjektua ikusteko zaitasuna ditugulako, langile klase hori zatitua izan delako, prekarizazioaren edapenak sortu dituelako errealitate ugari, eta askotan errealitate horiek bizi dira oso modu isolatuan. Autonomoa dena, etxeko langilea dena, berdin zait, fabrikan dagoena, instituzio batean, langabezian dagoen gazte bat, mugai legalki pasatu duen etorkin bat. Alegia daude mila realitate zatitzen dutenak eraldaketarako subjektua. Eta eraldaketarako subjektu hori artikulatzea oso zaila egiten dutenak. Hala ere, eta botako du zerbait, nire ustez, egoera guzti honen barruan, nire ustez zerbait positiboa dena, ez? Eta da, emakumeak tradizionalki eta zuzenean 20. mendera arte sartzen baldin gintuzten bloke homogeneo horretan non beti ere nagusitasuna gizonezkoena izan den, nik uste dut errealitate berri honetan, zatitua den errealitate berri honetan, gero eta gehiago gertzen ari zaizkigu errealitatea mankomuna dituzten subjektuak. Alegia, etxesetxeko langileak, prostituzioan lan egiten dutenak, langabezia, garbiketaren sektorean, ez dakize baldintzatan daudenak, eta ari gero eta gehiago ari zaizkigu agertzen subjektibitate berriak, alegia, elkarren artean ezagutzen diren, nahi bada emakumeak eta hasi dirak beraien artean hitz egiten, eta honetan hasten dira diskurso propioak egiten, eta diskurso berriak egiten. Eta nire ustez, daukagun erronka, eraldaketarako daukagun erronka da, nola egiten dugun, baldintza hauengatik, sortzen ari diren diskurso guzti hauek, nola integratzen ditugun subjektua osatzeko daukagun lan izugarri horretan, ez? Baina bintzazet jartzen digula ere baldintza, aprobetxatu behar dugun baldintza hori, ez? Bueno, bai, eta izteko egia da, biatu, saioak gero esango du, egia da ere, bota dudan guztionen barruan, egia da ere, errealitateak une honetan, feminismoari dagokionez nik uste dut, feminismoa dagoela ere bai, inoiz baino indartsuago. Hau da, nik egin dut klase ikuspegi batetik, edo nola honeteken subjektuarena, ez? Baina subjektuaren barruan ere bai, feminismoan ere ustez, feminismoak lortu du azken 10 urtetan lortu izugarrizko indarra eta presentzia, ez? Eta iruditzen hori duela 10 urtez denuela. Osea, hasi ginenean nahiko bakarrik ginen eta nahiko kostatzen zen asko, ez? Eta hori ere alderdi positibo bezala baloratuko nuke. Eta estatu baten edo burujabetzaren bidean daukagun beste faktore bat, nire ustez da, une honetan
egitura klasiko gehienak, alegia alderdi politikoak, sindikatuak, herri mugimendu klasikoak, guztiek krisi egoera batetik pasatzen ari dira, eta iruditzen krisi egoera horretatik pasatzen ari dira maila handi batean oraindik homogenizatzen dutelako sujetoa berriz, ez? Guztia gara berdinak eta ez dira matizak eta egoera guztiek kontutan hartzen. Eta iruditzen horrek krisi da beste gauza askoren artean krisira eraman dituela antolakunde klasikoak eta iruditzen feminismoak inoiz baino arrakasta handiago baldin badauka edo indar eraldatzailea baldin badauka dela justo lortu duelako artikulatzea identitate ezberdinak dituzten subjektuak, ez? Borroka makun batean. Ja, Kaixo. Bueno, nik hain justu errealitatearen inguruko, edozein errealitate aldatzeko momentun importantea da analisi konpartitu batetik abiatzea. Eta gu abiatzen ga analisi konpartitu batetik errealitatea aldatzeko. Eta nik batez ere arantzak utzi duen punturi helduko diot, nolabait egoeraren analisi honetan, egoera sozioekonomikoa badakigu modernitateko instituzioak, harreman sozialen nolabait aldaketa potente baten aurren gaude, imaginario kolektiboan ere bai horrek aldaketa handik suposatzen nahi da, sujetuen izaeran ere bai, eraldaketarako sujetuaren izaeran, baina nolabait azpimarratu nahiko nukena da, analisi konpartitu honetan, feminismoa edo feminismoak ez zegoeratan gauden. Eta nolabait gu abiatzen da premisa batetik eta da azkeneko urteetan erabili izan du mugimendu feministan lema bat, ez? Feminismoa ez dago krisian, ez? Krisia ibiltzen da egoera ezberdinak definitzeko kontzeptu bezala eta gure ustez feminismoan bai eman da bilakaera teoriko esanguratsu bat, nolabait edozein aldaketarako proiektuetan eta irizpide politiko bezala gure aitzindari feministen lanari esker nolabait irizpide politiko bezala edo oinarri bezala feminismoa gero eta gehiago ikusten da behar izan hori eta gero eta pertsona gehiago gaude Euskal Herrin nolabait eremu ezberdinetan jardun feminista edo praktika feminista bat aurrera eramaten duna. Horren nolabait erakusten diuna da borroka eta teoria feministek gaitasun handi erakutsi duela bai 20. mende amaieran, 21. mende hasiera honetan sortu dien nolabaiteko eztabaida politikoetan eta aldaketetan egokitzeko, ez? Eta egungo eredu ekonomiko, politiko eta sozialek suposatu dituzten aldaketa teoriko zein praktikoetara egokitzeko eta proposamen eta proiektu politikoak aurrera ateratzeko. Eta nolabait feminismoak ahalbidetu diuna da jabetzea, bai sexua, generoa, sexualitatea, klaseak, jatorriak, ez? Nolabait jendartzen du gure posizioa kokapen bat iten digula eta nolabait zapalkuntza ezberdinek bizi ditugula gure herrin eta eman nahi baldin bada demokratizazio prozesu bat edo aldaketa bat edo trantsizio feminista bat ezinbesten zapalkuntza guzti horietatik osatuta edo sendatuta egoteko prozesu bat jarri behar dugula martxan. Eta beste faktore bat ere bai lotuta da ona feminismoari, baina baita ere egoera sozialari da bizigala jendarte baten gero eta individualistagoa den. Orduan, aldaketa bat planteatzeko momentun, aldaketa hori gauzatzeko behar du komunitate bat. Behar du osatu sujetu ezberdinen arteko batasun bat edo helburu komun batzuk hori aurrera ateratzeko, prozesu hori aurrera ateratzeko. Eta hain justu gaude egoera baten gero eta individualizatukoa daun jendarte baten bizigan. Eta hain justu gure ustez feminismoak ematen dio nolabait komunitate izaera bat edo komunitatea sortzeari eta elkarlanari lehentasunezko garrantzia. Orduan, estatu edo egitura politiko administratibo bat lortzeko biden ezinbesteko gako bada nolabait komunitate horren sorrera eta identitate ezberdinek izan arren helburu berdin batzuen baitan
hori konpartitzea. Horregatik, gu pentsatzen duguna da, nolabait feminismoa edo feminismoak ideologia eta borroka bat izatetik, nolabait ematen nahi gara pausu, gero eta pausu handiak proiektu politiko oso bat izateko, non alternatiba errealak dauzken eta alternatiba osoak dauzken bestelako herri eredu bateran trantsitatu ahal izateko. Eta nolabait hori bai ikusten du ez, 21. mendeko feminismoan ezaugarri nagusietako bat, salto hori ematen nahi dela ez, proiektu politiko oso baten bilakatzeko saltu hori. Eta nolabait Euskal Herrin ere bai, eraikitzeko beste herri eredu bat, estatu bat, nazioa aitortza bat, ez hor eztabaida ezberdinak ere bai badaude, ezinbesteko mugarri bat dela eta osasuntsu dagoen mugarri bat dela eta gero eta elkarlan eta gero eta nolabait sare eta mirarma eta inguri lan gehiago egiten duen proiektu politiko baten bilakatzen ari dela pixkana. Hori positiboan. Zondo? Bueno, batzatu, hasieran ez eta aipatu solasaldia nola egituratuko genuen, galdera batzuk planteatuko dizkigu eta behaiek txandan hitza hartzen jungo dira. Behaiek oso ondo banatu dituzte txandak, beraz, lan handik ez dut eukiko. Eta, bueno, aipatu da, sujetuaren zatiketa, sujeturautzaren zatiketa, involuzioa eta bat, baina hala ere, aspaldian badian dugu hizketan askotan burujabetzaz, ez? Eta batez ere, herri burujabetzaz, azken aldian asko jardun dugu, badirudi hala ere, helburuak argi izanagatik beste bat galdera utzi ditugula bazterrea. Errokoak dianak eta azken batean aldaketarako erantzun funtsezkoenak edo akori funtsezkoenak emango dizkigutenak. Zer ezaugarrituko du eta batez ere zergatik eta zertarako trantsizio feminista eta zen norabidetan. Saioa? Ez ez? Bueno, trantsizioa, oain hitz trantsizioa aldaketa zitzein dara bai, uste askotan, baina azkenen trantsizioa edo aldaketa bada egoera batetik beste egoera batera, guk norabidetu nahi duen egoera batera bideratzeko norabaiteko prozesua edo bide horri bat, hau da. Ez da, guk irudikatzeu importante dutzeik prozesu bisa, ez? Eta nolabait trantsizio feminista, momentu honetan importante dutzeik igual adieraztea bizitzen nahi gara, aipatu dituen egoera sozioekonomikoari lotutako egoera guztik eraginda aldaketa prozesu baten biziga, ez? Nolabait, sistema kapitalista patriarkalak bortxat ekarri gaio bizidun aldaketa honetara, eta da aldaketa bat bizitzeko eren eta bizi ereduen inguruko aldaketa batera. Aldaketa garaietan bi aukera dauzku ez, saiatzen da aldaketa norabidetzen, dela gure apostua, edo sartzen da nolabaiteko depresio kolektibo baten, ezin nolabait aldaketa horren aurren ezin aurrera jotzeko gaitasunez hori sentituta. Eta gure apustuen nolabait bada aldaketa hau norabidetu behar dula, ez? Orduan guk aldaketa edo trantsizio feminista hau zertarako da galderetako bat, eta trantsizio feminista hau zertarako, gure ustez Bilgune feministatik burujabetza feminista lortzeko behar du trantsizio feminista bat, behar du prozesu bat eta feminista izango den. Eta guretzat nolabait hori da ikarra, ez? Eta asko gustatzen zait burujabetza feministaren kontzeptualizazioa, ze bi hitzetan ematen diu nolabait feminismotik prozesu soberanistari edo herri burujabetza bati lotutako gure aldarrikapena eta gure diskurso guztie batzen duen bi kontzeptu dienako, burujabetza eta feminista. Hau da, gu burujabetza feminista esate honen zertaz hitz egiten nahi ba, ez? Buru kontzeptu horrek, ez? Burujabetzaren buru, lehenengo atal horrek, nolabait gure ustez erreferentzia egiten diona da individualtasunari, hau da, individuo bezala burujabe izateari, hau da, gure gorputzen jabe izateari,
bizigan ingurunearen jabe izateari, osasuntsu egoteari, elikadura subirautzari, ekonomikoki buru jabe izateari, bizidun ingurua zaintzearen aukera hori izateari, ez horri itzen dio erreferentzia, eta horrek buru eta gero kolektibotasunari ere bai. Hau da, buru jabetzak ere ematen dio aukera kolektibo bezala, herri gisa parte hartzeari, itzen dio erreferentzia, itzen dio komunitate bat sortzeari, helburu hori lotuta, herri prozesuei, gatazken konponbideari, itzen dio erreferentzia. Eta jabe izatea, jabetzak, lotuta dago ahalmen politikoa izateari, hau da, intzidentzia politikoari. Erabakietan, gaitasuna izatea, erabaki horiek guk nahi ditu norabidearen baitan kokatzeari. Eta nolabait, gure ustez, hau zehaztu nahi izan dut, guk ez burujabetza prozesu batek ez di soilik ahalbidetu behar herri gisa burujabe izatea, baizik eta baita ere ahalbidetu behar diu, nolabait herri hortan bizigan sujetu hon, burujabetza prozesu bati ere bai lotuta behar du. Hau da, burujabetza prozesuak ez dauke sujetu soil eta bakar bat izango dela herria edo izango dela sortuko duen estatua edo nazioa. Baizik eta burujabetza prozesuak nolabait bere baitan baditu sujetu ezberdinek, hau da, herria osatzen duen, herritarrok osatzen du sujetu hori. Eta orduan nolabait kontutan hartu behar die, herriaren burujabetza prozesua hitzeiten ganen, herri honetan bizi dituen zapalkuntza ezberdinetatik nolabait aterako gaituzten prozesuak ere barne bidu behar ditu. Hau da, ni saioa bezala nahi dut Euskal Herri burujabe bat, eta izan da lema batez, historikoa Euskal Herria burujabetza behar du, edo independentzia behar du, baina ni saioa bezala, lesbiana bezala, emakume bezala, ez bali badot aske sentitzerik herri burujabe hortan, nik zertarako dauket herri burujabe bat. Ez hori da, gu feminismotik iten duen galdera. Eta galdera horri erantzunez dator burujabetza feministaren diskurso guzti hau eta gure ustez praktikara eman beharreko prozesu guzti hau. Orduan, prozesu baden eginen ere bai, ez da burujabetza feministarena edo trantsizio feminista ez da zerbait estatikoa, eta gola da, eta bidea hau da, baizik eta helburu berdinaren baitan, nolabait egoera edo kanpo indarrek eraginda, egoera ekonomiko-soziala momentuetan nolakoa da, baina egoera hori aldatzen doan egin, prozesu hau ere bai, nolabait aldatu beharko do, egokitu beharko do, beste herri honetan irikita dauden beste prozesu ezberdinei lotuta. Eta gure ustez, trantsizio feminista honek duti behar ditu oinarri batzuk, ez? Oinarrietako bat bada feminismotik abiatuko den trantsizio bat izan behar dola. Hau da, baieztapen batetik abiatzen da, herri nolabait bizigara sistema baten patriarkala den eta kapitalista den. Orduan, horren aurren sortu behar duen proposamen alternatiboak nolabait bide eman behar dio sistema horrek hori irautzeari, ikuspegi horretatik. Beste alde batetik prozesu bat izan behar du zeinetan Euskal Herria aintzat hartuko den, eta Euskal Herritik hitz egiten ari gara, eta Euskal Herriarentzat. Hau da, nolabait Euskal Herrin dauden indar, eremu, eragile sozial, eragile politiko ezberdinen artean eman beharreko eztabaida prozesu bat da. Eta nolabait elkarlanen eta adostasunek bilatzera joango den prozesu bat izan behar du. Ezinezkoa dena da prozesu trantsizio feminista hau, mugimendu feministak edo feministo bakarrik inbeharreko bide bat ez da. Hau da, nolabait eztabaida politikoa eman behar da gai guzti hauen ingurun. Hau da, nola ezaugarritzen duen burujabetza prozesu bat. Bestalde batetik ere bai, zentzu hortan izan behar da nolabait prozesu bat adostua izango dena, eukiko dena prozesu bezala emango dizaiona balio bat, legitimitate bat, eta hortarako ezinbesten elkarlanen eta aliantzen bitartez eman beharreko prozesu bat da.
aliantza mugimendu feministan, aliantzak eragile sozialekin, nolabait aliantzak Euskal Herrin burujabetza nahi dugun herritar, indar eta sektore ezberdinen artekoa. Eta nolabait burujabetza prozesu honek ere bai, edo transizionek eduki behar du ikuspegi batetik, egon behar du guk intersekzionalitatearen ikuspegia nolabait txertatzen du, hau da Euskal Feminismoak errealitatea ikusteko era, nolabait zapalkuntza hirukoitzarena izan da. Hau da, ni Euskal Herrin emakume gisa, langile gisa, eta Euskal Herritar gisa nolabait zapalduta nago eta gure proiektu politikoak horri behar dio aurrez. Baina baita ere ikusten dut nolabait badaudela beste zapalkuntza batzuk, nolabait elkar eragiten duten beste zapalkuntza batzuk eta ikuspegi horren baitan norabide hori hartu behar dela kontutan, bai errealitate baten inguruko argazki egiten du momentutik, baina baita ere nolabait proposamen bat edo prozesu bat irudikatzen duen momentutik. Eta bideari dagokionez, taila bukatzen, bideari dagokionez, da prozesu bat irudikatzen duen momentutik, gure ustez bi bide jorratu behar dien. Hau da, ez da bide bat izango guztiz instituzionala eta instituzioi lotuta, edo ez da izango prozesu bat guztiz autoantolakuntzan edo auzolanean oinarritutakoa. Hau da, gure ustez, prozesu honek ekarriko momentu batzutan behar bada instituzioei toke bat ematea, edo instituzioetako eragile edo sektore ezberdinek prozesuaren parte izatea, baina baita ere ekarriko do nolabait auzolanen eta autoantolakuntzan deitzen digun hortan prozesu hau ere bai irudikatzen eta eragiten jarraitzea. Hau da, ez bi bide paralelo bezala ikusten ditu momentu ezberdinetan, helburuaren eta beharraren arabera batuko dien bi bide bezala. Eta hori da pixkat gure nolabait burujabetza feministaren kontzeptualizazioa pixkat azaltzea eta trantsizio feminista horren oinarriak edo gure saioak zer den, burujabetza feminista eta transizio feminista eta feminismoa nola bide hori ezaugarritzen ari den aztertu duen bezala nik gehiago baina transizioa feminista izango da ze behar da. Transizioa feminista izateko galderari erantzunez eta burura etortzen zaidana da bai, beti ere, behingoz, estatu feminista bat eraikitzera goazela erabakitzen badu. Hau da, transizioa feminista izango da, egia da, hori zer den asmatu behar degula. Baina nire ustez, egia da ere, estatu feminista bat eraikitzeko erabakia hartzen ez badugu, trantsizio hori feminismoak ez duela baldintzatuko. Hori da, nire iritzia. Eta iduritzen zait, oraindikan, ikuspegi nagusia dela. Goazen, estatu bat egitera, eta estatu bat daukagunean ikusiko dugu zenolako estatu bat den. Estatu bat daukagunean, eta ja, estatu batek ematen dizkigun aukerekin, estatu batek ziurtatzen dizkigun bitartekoekin, eta batez ere, estatua edukitzeak ekartzen duen burujabetzarekin, erabakiko dugu Euskal Estatua eta beraz Euskal Herria nolakoa den. Nire ustez, ikuspegi horrekin, trantsizioa ez da feminista izango, baina nire ustez ikuspegi horrekin nekez lortuko dugu estatu bat eraikitzea eta nekez lortuko dugu estatu eredu hori guk nahi duguna izatea. Eta sartuko naiz oso labur bi gauza horietan. Zer da estatu feminista bat? Hori da bestea, zer da estatua esango da feminista. Hori, kontran ez da inola ausartzen esatera. Gero batzuzunean eta hori zer baino da, inorak ez daki hori zerren adierazten. Nire ustez, estatu feminista bat da, estatu politika feministak egiten dituena. Hau da, estatuak bere ganatzen du, emakumeen egoeran igualta emateko ardura, erantzukizuna, eta estatu politiken bidez egiten du. Hau da, ez da gure borrokaren emaitza izango, eta gero nabardurak egiten ditut. Osea, erantzukizuna ez da herritarrena, ez da emakumeena, ez da mugimendua toratuarena, estatuak patriarkardoa gainditzea. Erantzukizuna da estatuarena. Eta horretarako politikak egiten du. Hau da, estatuak esaten du, eta berea egiten du soldata diskriminazioarekin bukatzea. Eta estatuak erabakiak hartzen ditu eta politikak egiten ditu, emakumeak, gizonak baino, 26% gutxiago ez kobratzeko.
estatuak erabakitzen du behingoz lan erreproduktiboa aitortu egingo dula. Balio politikoa emango diola eta beraz, lan erreproduktiboa egiteagatikan emakumeak eskubideak edukiko ditugula. Beraz, lan horrek ere eskubideak sortuko dituela eta ez bakarrikan bakotxa konpontzea. Bai, estatuak erabakitzen du, orduan, estatu politikak bihurtzen dira. Estatuak erabaki horiek hartzen ditu eta egiten ditu. Eta behin eta berriro egiten zaidan galdera, eta noiz erabakiko dugu estatua feminista dela? Ba, nik, bueno, ez dakit, baina jakingo dugu estatu horrek zer motatako politikak egiten dituen. Eta badago horrelako realitatea, nik gutxi ezagutzen ditu. Baina Venezuelan, adibidez, beraien prozesuan baina zuten emakume banku bat egitea. Badaude bankuak, baina badago banku bat propioki emakumeen proiektuak finantziatzeko eta bai, hori estatu politika bat. Venezuela da estatu feminista bat, ba ez dakit. Baina erabakiak hartu dituzte eta Venezuelako emakumeak asko borrokatu ondoren, erabaki horiek ja ez zauden bakarrika mugimendu feministaren esku, ja ezen bakarrika mugimendu feministaren gaitasunaren araberakoa estatua da berea egiten duela. Nire ustez horrelako estatu bat behar dugula oraindikan paperetan agian badago, baina nik nekez ikusten dut gure proiektuan eta gure estrategian horretara goazela esaten duen bidea. Orduan, transizio feminista, behin hori egingo dugula erabakita, horrela eramango gaituen bidea. Eta horrek esan nahi du, feminismoa erabakigarria izango dela, bide hori diseinatzerakoan, bide hori egiterakoan, bide horretan eman ditugun urratsak marrazterakoan, eta horrek esan nahi du beraz, mugimendu feminista bide horren ardatzetako bat izango dela. Eta ben azten da, nire maikideekin, saioak esan du bezala, analizia konpartitzen dugu, baina gero ezadostasunak ditugu, eta bastante kasu honetan, gehiago garantzarekin, baina feminismoa inoiz, baina indartsuago dago, ñabardurak egitea aldera. Nire ustez, feminismoa gaur inoiz baino indar gehiago duen ideologia bat da. Inoiz baina, azken urtetako krisiak, kapitalismoaren krisiak erakutsi du kapitalismoa borrokatu duten ideologia guztiek arrazoia dutela, eta ez dira beste ideologia. Konprobatuta dago, edo ikusten da, alternatiba guzti horiek, esaten zutena hau gertatuko zen, eta hori gertatu da efectivamente, hor ez dago inolako konponbiderik, eta ez dago konponbiderik, efectivamente, feminismoa, sozialismoa, inoiz baino balio eta indar gehiago daukate. Beste gauza bada, nik hori ez dut ukatzen, baina beste gauza da feminismoa, eta beste gauza bada mugimendu feminista. Eta mugimendu feministak momentu honetan erabakigarria da. Mugimendu feministak momentu honetan emakumei begiratzen diren erabakiak baldintzatzen ditu. Zorionez nik uste dut Euskal Herrian mugimendu feministak indarra daukala. Eta nik uste dut mugimendu feministak plantamendu sendoak egiten dituela. Indarra edukitzeko lehenengo baldintza. Baina egia da, aztertzen badugu egoera, poder kontra poder ikuspegian, eta gure helburu esan behar da boterea eskuratzea, beraz gaur boterea duenei boterea kentzea. Ere ustez, gaur boterea dagoen lekuan, eta nekez guk botere hori baldintzatu, botere horreri, erabakitzeko gaitasunak kentzen dizkiogu. Eta realitatea da, atzo erabaki zutela, kontziliazio laguntzak, herriro ere, aurten, kenduko dituztela, errealitatea da, Osakidetzan inoiz baino baldintza okerragoetan lan egiten degula, errealitatea da sekulako negozia egiten ari dela sarra egoitzeetan emakumeen kultura, eta errealitatea da sektore feminizatu guztietan enplegua geroz eta prekarioagoa dela. Eta beraz, egia da feminismo ideologia bezala oso sendoa, oso indartsua dela, baina emakumeak antolatzeko daukagun gaitasuna, emakumeak borrokatzeko ditugun baldintzak, eta feminismoa guzti hori prozesuaren mesedetan ez, prozesua baldintzatzeko jartzeko dauzkagun aukerak, direlakoak. Eta honekin ez dut hori, Euskal Herriko mugimendu feministaren indarra auzitan jartzen, eta iduritzen zait, azterketa hori ere egin behar dela. Eta ados nago, esaten denean, egitura klasikoak krisian daudela, eta sindikalismoa krisian dagoela, baina iduritzen zait, adibidez, Arantxak esan duena egia da. Sindikalgintzak ulertzen badu langile guztiak egoera berdinean daudela, eta beraz, egoera bat antolatzera juten bada, eta egoera horretan geroz eta langile gutxiago daude, noski, geroz eta langile gehiago geltzen dira sindikalgintzatik kanpo.
bai, homogeneizatu dugu egoera bat, baina gainera homogeneizatu dugu geroz eta txikiagoa den, edo urriagoa den egoera bat. Baina horrek esplikatzen du antolatzeko ditugu zaitasunak. Horrek ez du esplikatzen momentu honetan sindikalgintzak daukan eraginkortasun krisia lapurtu dizkigutelako borrokak irabazteko tresna guztiak. Eta hori ez da sindikalgintzaren barne arazoa bakarrik. Hori da, kapitalismoak erabaki duela, herritarrek ez dugula bitartekorik edukiko egoerari buelta emateko. Ez dugu bitartekorik edukiko gure borroken gainean garaipenak lortzeko. Ez ditugu instituzioetan, eta ez ditugu lan munduan, eta feminismoak ez ditu hori ez, botere gunetan. Hortan ematen da realitate bat, eta hau ez, gauza da ideologia, gauza da proiektua, eta beste gauza da mugimendua. Badago, errealitate bat da oso esanguratsu bat, eta da independentista, inoiz baina gehiago bat. Zu bat ez bideratzen duzu inkestetan, eta euneko 50, independentziaren alde dauden euskal herritarrak handit gehiago dira. Horrek, nire ustez, independentismoa ere burujabetza prozesua bezala, alternatiba, geroz eta sendoagoa delako ez bakarrik abertzalentzat. Baizik eta egoera berriak sortu nahi dituztenentzat. Baina mugimendu independentista ikusten ari gara edo sentitzen dugu inoiz baino indartsuago? Ez dut erantzungo, baina hori guztiok dakik. Orduan, bueno, gero dizu. Banekin egun gabano zidarra nekiko. Zakit, igual bizkaten duz galderarien duz. Nik transizioaren inguruan eta transizio feministaren inguruan nik ustute transizio batek behar du bide horri bat. Ez dago transiziorik modu espontanean edo modu aksidentalean ematen dena. Hori gehienez sortu ditzazke pitzadurak edo aldaketak, baina benetazko iraulketak datoz transizio borondate badagoen, gauzak iraultzeko borondate badagoen eta batez ere bide horri badagoenean, ez? Eta nik uste dut, saioak eta horre bilguneak eta oso ondo definitua dagoela hori, eta beraz nik ez dute beste zer gehituko, zer iruditzen zaite berak ondo esan duela. Ainhoak esaten zuenarekin, ni guztiz ados nago, erabaki behar da estatua feminista izango den edo, zegia erabaki politiko bat, gainera, azken batean, estatua da botere harreman bat, estatua da boteretze bat, estatua da instituzionalizazio prozesu bat, eta beraz, estatua da errealitate soziala ekoizteko egituratze bat. Beraz, guk estatu barne baldin badugu, pentsatu behar dugu nola izango den ekoiztu nahi dugun errealitate hori. Hori kapitaliste pentsatu dute, eta patriarkale, eta ez, horiek badakite ez estatu mota nahi duten, eta egun daukaguna. Guk egin behar duguna da ariketa, ez? Osea, pentsatu eta irudikatu eta imaginatu nola izango den guk sortuko dugune, edo goiztuko dugune errealitate hori, ez? Eta zentzortan da, erabaki politikoak hartu beharrena, eta ez bada hartzen, nik uste dute, bueno, ez dakit, baina ez vamos, ez dakit esan ez dugu, asko ez dugu bat egiko, sortuko den egitura horrekin, edo borrokatuko dugu ere bai, egitura horrek onartzen ez dituen gauza horien alde, ez? Dena dela eta egia da hartzen ari diren, unaretan erabaki horrak izaten ari diren erabaki ia guztietan, emakumeak, edo feminismoak ez duela indar nahikorik erabaki horiek baldintzatzeko. Hori egia da. Egia da nik esan duela, mugimendu feministaren egoera dela inoiz baino indartsuagoa, eta nik uste dut euskal feminismoa dagoela inoiz baino indartsuago, nire ustez. Edo bitza, karo, ni behiratzen du nire ibilbidearen arabera, azken, bost urtetan edo, eta horren dago une oso interesgarri batean. Eta nik bai uste dut transizio feministe horretan unetan bagaude hor. Ez da, lehen hitz egiten genuen, ez dakit, feminismoa
feminismoak irakurketa batzuk egiteko aukeraz eta ez dakit oso mugatuak dauden. Eta nik uste dut gaur egun lorpen nagusia, nez eta horretik intzidentzian ez gauden nahi bada eguneko unean, egia da. Baina lortu dugu gauza niretzako oso importantea, eta da, une honetan emango diren aldaketaren nozioa, gehiengo baten buruan dagoen aldaketaren nozioa, nire ustez pasatzen da egitura ez-patriarkal bat eraikitzetik. Edo gehiengo batena, nik ez dut esaten prozesu horren lidergoan dagoen jende askoren buruan hori dagoenik. Baina bai, jendarte mailan bai, mugimendu sozial, mugimendu sindikatu, badago, irabazi dugu hor, nik uste dut aldaketan feminismoak eduki behar duen lekuan, Eta beraz nik uste hori lorpen badela. Eta horrekin batera, euskal feminismoa indartsu egoteak nire ustez baimentzen du gainera prozesu guzti hori, euskal estatu feminista baten prozesua baldintza hobeagoetan egitea, Bueno, gero amaieran ere sakonduko dugu euskal feminismo horren gabezietan eta indargunetan pixkat, baina lehenago aipatu du baita Ainoa, transizio hori feminista izango dala baldin eta erabakitzen badugu estatu feminista baterantz goazela. Orduan, demagun gaur hemen erabakitzen dugula, estatu feminista bat nahi dugula guk. Eta, beraz, balizko estatuguntza prozesu hortan hau guztia nola jartzen da mailarian. Hau da, nolako guneak, nolako harremanak, espazioak behar ditu balizko prozesu hori pentsatzeko eta egikaritzeko. Eta zeintzuk izango lirateke bermeak. Balizko prozesu hori martxan jartzeko. Bueno, igual, pixkat lehen komentatu dut, Eta hori, nik uste dut hori nik Juleri ere entzun diot, eta hori Juleren gandik ere ikasi dut, Eta da, zertarako behar dugu estatua, eta da, askotan erreibindikazioak edo iristen zaizkigu, kulturalki edo iristen zaizkigu, eta orduan, askotan, pensatzen dugu gure ADN-ean edo doala hori, Nik uste dut, inoiz baino zentzu handiagoa duela estatu bat aldarrikatzeak. Zergatik, estatua delako boterea edukitzea eta ahalmena edukitzea batez ere. Boterea ahalmenaren ikuspegitik, ahalmen politikoaren ikuspegitik. Eta zertarako lehen esaten duen horretarako, ekoizteko realitate sozial jakin bat. Horretarako behar dugu estatua eta horretarako nahi baldin badugu emakumeak hobeto bizi daitezen, nahi baldin badugu berdintasun ekonomikoa gizon eta emakumeen artean edo jatorri ezberdinetako personen artean, gauza guzti horiek egikaritzeko edo ejekutatzeko, hau da, imaginaziotik ejekuziora pasatzeko behar da egitura politiko bat, Eta zentzu horretan ikustut pertinentea dela estatu baten aldarrikapena egitea. Nire ustez, estatu gintza horren izaera edo, askotan, estatu bat, eta estatuak ditu konnotazio batzuk, nik uste, behintzat gure belaunaldikoen artean ditu konnotazio batzutan, negatiboak diren, edo karka izatearenak, edo askotan jendea ez da identifikatzen estatu baten aldarrikapenarekin, Eta horrek zentzua dauka, estatu nazioen sorrera 17. mendean, eta oso lotuta dagoelako historia represibo bati, Estatu gintza berria esaten duanean, esan nahi dut nola egiten dugun ahalduntze prozesu hau da, estatuaren lorpen prozesu hau da, estatua gure ganatzeko lorpen prozesu hau, gure sentitzeko, edo behintzat gurekin zer ikusia duen prozesu baten
gixaran ulertzeko, ez? Eta nik uste dut horrekin, nire ustez, hor badago, pentsatu hartu gauza asko, baina nik botako ditu batzuk. Eta bada publikotasunaren publikoa, azken batean estatua identifikatzen da publikotasunarekin, sistema publiko batekin, ez? Nik uste dut publikotasunaren inguruan hor birpentsatu behar dela ere, zer da publikoa izatea, ez? Orain arteko ditugun ereduetan, eredu asko baldin badago ere, baina oso identifikatuta dago baliabideen estatalizazio batekin, ez? Publikoa da, baliabidea, estatuaren esku, eta estatua da, nahi bada, besteen gure gauzen kudeaketa egiten duen ente urrun eta itxi bat, ez? Nik uste dute lehenengo baldintza publikotasun hori, kontzeptu hori edo bermoldatzea, ez? Eta publikoa da, baliabideen nahi bada kudeaketa kolektibo bat, eta baliabideen banaketa kolektibo bat, baina badira ere parte hartze zuzenarekin zerikusia duten prozesuak. Hau da, gure bizitzekin zerikusia duten erabakien kudeaketa zuzena izateko aukera, ez? Orduan, hori da, publikotasunaren ideia eta estatugintzaren bidean nik uste dut berreskuratu edo pentsatu behar duen termino bat, ez? Eta, pixkat hainoak lehen bota du eta nik ez dute egin repikatu nahi, baina zertarako behar dugu estatu bat, edo zer izango litzateke estatu feminista bat. Estatu feminista batek esate baterako hartu zitezken erabakiak, familia ereduan aldaketa zuzenak eta eraginkorrak sortzeko. Alegia, estatu batek erabaki dezake hartu ditzazken neurriak non ezkontzaren beharrik ez dagoen, non politika publikoak ez diren familiari lotuak emango, estatu batek erabaki dezake hirigintza egiten duenean eta hiri diseinua egiten duenean erabaki dezake pertsona batentzako, postentzako edo bizilekuak egitea. Alegia, estatu batek eta estatu feminista batek sortzen duena edo permititzen duena da, azkenean errealitate sozial berri bat eskuratzea, ez? Eta zentzu honetan, nik uste dute gauza politika publiko asko egin daitezkela norabide honetan, ez? Pentsatu bat dugu orain arte, eduki ditugun estatu egiturak direla kapitalismo patriarkalak ezarri dituen egiturak, beraz, hori iraultzea da, izugarrizko prozesua, luzera, da iraulketa bat goitik berakoa, suposatzen du, nahi bada, prozesu ez amable bat izatea. Beti izango, prozesu horrek beti izango ditu ere bai, bere gatazkak, bere violentziak eta abar, ez? Guneak, tresnak, bermak, gunea, estatugintza egiteko, ne iritzian, edere, nuzez gune nagusia da mugimendu mugimendu independentista sendo bat edukitzea. Nuzez hori da, momentu honetan, estatugintza egingo badugu, Euskal Estatuaren bidean urratsak emango baditugu, indartu behar dugun edo sendotu behar dugun gunea. Mugimendu independentista bat, nun gainera aurkituko gara mugimendu feministakoak, aurkituko gara sindikalgintzakoak, aurkituko gara gazten mugimendua, hau eta bestea. Zutik Euskal Herriak esaten zuen herria dela berma, ez? Herria da. Herria bada berma, herritarrak ara berma, baina batez ere herri antolatua da berma. Orduan, guneak guk estatu bat egiteko behar ditugu politika publikoak, beraz egon behar da instituzioetan, derrigorrez. Estatu bat egiteko behar dugu langileriak gaurko egoerari buelta eman nahi izatea, gaurko egoerari buelta emateko bere burua antolatzea, eta beraz, egoera berriak sortuko dituen borrokak egitea. Estatu bat edukitzeko behar dugu feministak Euskal Herrian ikustea
alternatibarik iraultzaileena emakumean egoita emateko euskal estatu feminista bat egitea dara, ez? Osea, guzti hori dira behar ditugun urratsak, nik uste guzti horiek topatu behar direla mugimendu independentista sendo batean, eta momentu honetan bagaude mugimendu independentista horren motor historikoa izan den ezker abertzalea berrantolatzen, indartzen, ezker abertzalearen estrategia redefinitzen, baina egon behar da momentu bat, egiten ari garenari esker urratsa ematen dugula eta benetan estatugintza egiten jakingo duen eta estatugintza gure eguneroko praktika bihurtuko duen mugimendu bat antolatzea. Eta hor, berriro diogu, estatu bat nahi dugunon artean harremanak indartu eta berez ere aliantzak egiteko aukera emango diguna. Nik momentu honetan hori izango nuke behar dukela izan lehentasuna. Gero, zeintzuk dira tresna? Badago, esan zana, guk behar dugu alako kontseilu emakume, estatu kontseilu bat. Kontseilu gune feministaz, baina bai proposatu zen estatu kontseilu feminista. Kontseilu feminista bat, hau da, entidade bat, eragile bat, organu bat, nun emakumeok erabakiak hartuko ditu estatura eramango gaituen bide horren gainean eta erabaki horiek nagusitzeko gaitasuna edukiko dugu. Egia da horrelakoak behar ditugula. Prozesu independentista Euskal Estatura eramango gaituena artikulatu egin behar delako. Eta momentu honetan, badaukaguna da, gaurko errealitatea nolakoa den definitzen duten eremuetan bagaudela. Bagaude instituzioetan, bagaudela munduan, bagaude gazten mugimenduan, baina prozesu independentista askoz ere artikulatuagoa egon behar du. Askoz ere antolatuagoa egon behar du eta antolaketa horrek eman behar digu aukera egoera berriak sortzeko. Emakumeak behar dugu erreferentzia instituzional bat, instituzionalizazio prozesu bat izango delako eta horrek ordezkatuko gaitu, nik uste dut baietz. Ez gaurko uste dut Euskal Herri mailakoa beharko lukela. Bere garaian, udalbiltzak horrelako urrats bat emateko egitasmoa egin zuen, bere garaian Ligure Feminista kriston plantamentu potentea egin zuen ere kontseilua sortzeko, behar ditugu horrelako urratsak. Baina niretzat, eta honekin bukatzen dut, nire ustez, berma gehiago da, mugimendu bezala guk gure bidea antolatzeko gaitasuna emango digun jende multzo bat ondo antolatzea. Mugimendu feminista, transizioa feminista esateko, baina batez ere mugimendu independentista bat transizio hori behartzeko eta hori antolatzeko. Eta orain, Arantxak esan duenarekin guztiz ados, badauka estatuak konnotazio negatibo batzuk eta mugimendu independentista indartuko dugu, inolako lotzari gabe eta arrotasun osoz, independentzia bakarrik ez Euskal Estatu aldarrikatzen badugu estatu bezala. Estatua txarra dela sinistarazi digute estaturik ez daukagun egin. Estatua daukatenak oso argi daukate ez dutela bere estatuari segula santan uko egingo. Estatu bat edukitzea elkartasunaren kontrakoa dela esaten duten horiek, etzaile inundik inora bururatzen beraien estatuari uko egitea. Edo beraien estatua bertan bera guztea ez dakit nolako entidade politiko handiagoen mesedetan. Eta estatua auzitan jartzen dutenak, badira beti estatu bat daukatenak eta gainera beraien estatuarekin identifikatzen dira. Beste gauza bat da, estatu bat edukitzea eta burujabetza prozesu bat egitea ez duela zertan berdin esan behar. Eta guk alderekatu behar duguna da burujabetza prozesua. Greziak estatu bat dauka, burujabearen jakitea, neko zalantzaz. Eta momentu honetan, burujabetza prozesu indartsuagoak daude estatuak dituzten herrietan, Grezia, Venezuela, Ego Amerikan, estatuak dituzten eta burujabetza prozesuak egiten ari dira, bi gauzak ez dutelako zertan berdina izan behar, ez? Orduanik, egia da, askori izaten dugula, borrokak egiten dira, adibidez feminismoan, eta guzatzen du. Ostia, estatugintzatik edo independentismotik iritsi feminismora. Igual momentua da alderantzez ere
bidea indartzeko, eta da, feminismotik iritsi zaitez estatu gintzara. Porque zein da alternatiba eta zein da estrategia zure borroka feministak lortzeko aukera gehien ematen dituena. Nere ustez, estatu baten alde egitea. Porque badaude beste egoera batzuk, eta esaten dute, estaturik gabeko egoera bat lortzea. Como estrategia, es más fácil hacer un estado propio que desaparezcan todos los estados. Da erresagoa. Beste batzuk esaten dutena da, estatu egituratetan kanpo egitea. Eta orduan, momentu, badago, estatu zapaltzaile bat, badago egoera zapaltzaile bat, eta orduan alternatiba da, bai, hortik amisa eta atera, eta gune alternatiboak sortzeko. Neri alternatiba oso alternatiboa da, eta polita da. Baina hori ezin dugu pentsatu, hori Euskal Herriko emakume guztiek badio zaiena. Bai? Jute bagara, badaude, proiektu alternatiba. Bizi gaitezen herri batean, nun lan egitea ez den behar, beraz, enplegu zapatzaile baterik ez gara lotzen, eta bizi gaitezen ere egiten dugunari esker, hori elkartrukatu egiten dugulako, bakoitzak egiten duenaz, eta oinarrizko premiak asetuak ditugulako, eta horren gainean pozik bizi garelako. Hori oso alternatiba polita da. Eta horretara jo beharko genduke. Baina nik ezin diot esan ezkerraldeko emakume bati, Bilbon bizi den emakume bati, bera bakarrekan bere seme alabak aurrera atera behar dituen emakume bati, hori alternatiba denik. Zesango dena da, oso ondo. Baina nik egoera horretara iritsi arte, nola ematen diot jaten bere seme alabai, nola egizten, nik ezin diot esan, gau eskalefazioa jarri ezin duen emakume bati bizi lagunari joan eta bezarkatzea, horrela berutuko dela, ez da egia. Transizio bat behar dugu, ez? Orduan, transizio horretan, ustez, indartsuagoa da, estatu gintza egitea, estatu bat bezala pentsatzea, eta estatu hori lortzeko urratsak ematea, bestelako alternatibak baino, ez? Beraz, ne ustez, mugimendu independentista indartzeko baldintzak, handiak, ezker hartzarek eman dituen urratsei esker, baina proiektuak eskintzen dituen aukerei esker. Eta hor bai dago gune hori, bai dala prozesu honek behar duen edo eskatzen duen urratsetako. Bueno, nik ja ipatu die ideia pila bat, trantsizioaren bermerako, baina bai gure ustez eta azkeneko eman dien eztabaida ezberdinetan, bai atera da nolabait trantsizioa feminista izan dadin, aldaketa feminista izan dadin, momentu honetan lotuta dago ere bai Euskal Herrin zein den Euskal feminismoaren igual egoera, ez? Eta momentu honetan feminismoa ez da soilik jarduten, esan dut nolabait potente daola, ados nago, Ainhoakin aipatzen donen erabakiak baldintzatzeko, ez gaitasun edo ahalmen politiko handie ez dugula feministo. Hau da, nolabait botere hartze bat eman behar dela eta hau prozesu honen baitan irudikatzen du, ez? Eta mugimendu feminista esaten dutenen, hau da ez da soilik talde feministetan ematen, hau da Euskal feminismoa momentu honetan oso eremu ezberdinetan gaude feminista pila bat eragiten, komunikabideetan, euskal gintzan, kultur gintzan, alderdi politikoetan, eragile sozial ezberdinetan, eta orduan bai nolabait ikusten du beharrezkoa espazio baten sorrera edo gune feminista baten sorrera, gune feminista sortzen denen, oin dela 12 urte ere, nolabait irudikatzen zen edo proposamenetako bat bazen emakumeen kontseilu bat sortzea, ez? Hau da, nolabait horrek emango ziola berme bat herri feminista gati. Eta, 12 urte pasatu die, baldintzak aldatu die, eta guain bai nolabait gure proposamena topaketetan, ondarroko topaketetan landu ginuna, zein espazio ezberdinetan hitz egiten nahi gana bada, behar izan bat ikusten dula nolabait herri honetan burujabetza feministaren ipar horren baitan jardungo duen feministok elkartzeko gune bat izatea, trantsizio feminista zertarako eta nola emango den edo bide hori pixkat eztabaidatzeko, diseinatzeko, pentsatzeko eta nolabait
batiteko herri honen burujabetza prozesuarekin batera, ez? Hau da, ezin dutela izan bi bat hemendik eta beste hemendik, baizik eta intziditu behar dula eta intziditzeko botere eduki behar da, eta nolabait legitimitate bat lortu behar dugu gure buruekin lehenengo, baina bestek ere aitortza hori eman behar digute, ez? Orduan, bai ikusten du nolabait espazio edo gune baten beharra guztia ulertzen bateko. Beste bigarren berme garrantzitsu bat iruditzen zaiguna da eta Ainoak aipatu duena. Hau da, momentu honetan Euskal Herrin aldaketa sozial, politikoa nahi duen herritar eta sektore ezberdinen artean apenas ez dago elkargunerik. Momentu honetan arlo sozioekonomikoari lotuta Euskal Herriko eskubide sozialen karta dago, nolabait hor bai biltzen gala, aldaketan alde gauden sektore eta indarrez berdinek, baina hori da espazio bakarra eta bai guk ere bai Bilgunetik bai ikustuna da behar dela nolabait behar dela beste espazio bat, beste aliantza batzuk behar diela eta aliantzak ez nolabait proiektu txiki konkretuei lotuta, baizik eta epe luzerako joango dien aliantza iraunkor batzuk beharrezkoak diela, bestela prozesu guzti hau ezinezkoa da aurrera eramatea. Eta beste horrei lotuta ere bai, ikusten duen beste bermetako bat bada, hau da, gu behintzat mugimendu feministatik jarraitzea alduntze prozesu ezberdinak ematen, hau da, formazioa, eztabaida politikoa elkarrekin, hitzeitea, eotea, eztabaidatzea, ezbesteko berme bat izango da prozesu honen karakterizazioari lotuta, hau da, estatua nolakoa nahi den, edo estatuaren, nik uste, ez nahi sartu horrein beste, estatuaren nolakotasunaren ingurun asko eztabaidatu behar dela, hau da, zer motatako, zer nolako estatua behar duen, egitura horien nolakoa izatea irudikatzen duen, egia da azkenen dela imaginario batez, eta gero hortik ejekutatzen den bitarte hor, kriston zubie bada, ez? Baina joan barra okula gure imaginarioa eztabaida horiek ematen. Eta horri formazioari lotuta, nolabait herri honetan aldaketarako protagonistak izango dien edo sujetu politiko horiek sortzen jarraitu behar du eta elikatzen. Bestela ezinezkoa da eztabaida politiko bat ematea, ze nolako herri eredu nahi duen, benetan aldaketarako protagonista izatea nahi duten ambizio hori gabeko herritarrak balin baga, ez? Orduan, nolabait ikusten dut horre bai lotura zuzena dagoela formazioarekin eta hausnarketakin, hau da asko pentsatu behar dela, asko eztabaidatu behar dela, eta azkeneko berme bezala bai ikusten duna da, eta Ainoak aipatu mugimendu feministari lotuta, hau da, momentu honetan Euskal Herrin bai iruditzen zain mugimendu feministak gero eta nolabait interlokutore edo mintzakide almen gehiago daukela, igual sindikatuekin, eragile sozialekin, baina benetan aurreitzen ez zuma inguru baten aipatzen zinena zer erabaki baldintzatu ditu mugimendu feministak herri honetan. Eta, batzuk badaude, adibidez nik uste, abortoarena borroka potente bat izan da, kasu honetan Euskal Herrin kuadrilla gustatitaren programak heldu da, hau da esan nahi dut, neurri oso ezberdinak dira, baina bai nolabait almen bat badaola, baina hortarako ezinbestekoa da, mugimendu feministari aitortza politiko bat ematea. Bai sindikatuek, bai eragile sozialak, eta bai instituzioetako eragile ezberdinek. Bestela ezinezkoa da azkenen intziditzea eta eragitea. Eta konfrontatzea ez, eta nik bukatu nahi nuke zati hau, aipatuz guzti hau, hau da bai trantsizioarena estatu feminista izango da edo ez da izango, guk argi du aldaketa feminista da edo ez dela izango, bestela ez dula parte hartuko. Baina esan nahi dutena da,
hau ez dula lortuko konfrontazio hori sortu gabe, eta bakoitze gure etxetan eta gure lanetan honek gatazka sortuko ditu, baina gatazka hauek baliatu behar ditu, benetan gure nahi eta desioiek aurrera ateratzeko. Eta horrei lotuta ere bai iruditzen zaigu beste faktore bat prozesu guzti honetan garrantzitsua dena, eta emakumek historikoki erabili izan ditu bizirauteko praktika desobedientea, eta prozesu honetan ere bai iruditzen zaigu desobedientziaren praktikan eraikitzen joateko prozesu honetan ere bai ezinbesteko oinarri bat izango dela, eta listo. Baina, bai trantsizio feminista hau, azkenen aldaketa feminista hau, izango dela bide bat gorra, zaile, nahi iruditzen politia izango dela, eta jada hor gaudela, baina azkenen gukin beharreko feministo xixatu beharko itula bazterrak, hau benetan prozesu hau eman dadin, eta gustatzen zait esaldi bat, baimenik eta barkamenik gabe gu bagoazela, edo gu ja igala prozesu guztiotan. Holaxe bukatzeko ere politia ditzake, eskerrik asko saioa. Baina, azken galdera bat ere prestatuta genekan, denboa aurrera da, beraz, labur-labur pentsat gainetik botako dugu. Lehen ere jardun dugu honi buruz hizketan, eta jardun gera nola aldaketarako edo irautzarako subjektuen zatiketa eta bat. Baina gaur aldaketa sozialerako subjektu politiko edanak erakunde eragile egituratuak, marko, mugimendu sozialen, barne prozesuak eta bat, eraginkorrak dira edo ze gabezia dituztela uste dugu eta zertan jarri beharko genituzke indarrak. Hau da, trantsizio eta prozesu guzti hau martxan jarriko duten eragile prozesu plan guzti hauek martxan daudenak edo sortze bidean daudenak eraginkorra dira, zer gabezia dituzte. Alimo? Bai, labur. Hori da, eztabaida historiko bat, ez? Nik uste dut, militantzia bikoitza, militantzia alegia. Feministak garenak, kasu honetan estatu feminista balortzeko, nondik eragiten dugun gehiago. Mugimendu feministan antolatuz eta mugimendu feministan ekarpena eginez, edo estatu baten alde lan egiten duten egitura mistoetan, sindikatuetan, eragile sozialetan edo alderdietan, bertan gure izaera feminista hori denbora guztian egiten dugun lan horretan txertatuz, ez? Eta orduan nik beti eukiditut, bazkan pentsatu dut, oberena zela erakunde mistoetan eta hor egotea, gure presentzia denbora guztian hor egotea egia da hori oso neketsua izan dela, askorentzako, oso frustrantea eta oso neketsua izan da une askotan. Eta egia da frustrazio hori edo iritsi denean, nire kasuan, eta uste dut, hitz egin ezaken beste batzuen kasuan, konpartituagoagatik, iristen denean frustrazio maila oso altura gona esaten zu, eske eta militatuko bakarrik emakumeekin zeian nago, beti, eta emakumeekin denbora guztian zadenean esaten zu, venga, gaude denbora guztian gure artean, eta beti elikatuz, eta orduan, beraz, nik uste dutela eztabaida bat ere euskal feminismoan askotan reproduzitu dena eta bere gora berak dituena, ez? Alere, iruditzen zait, gauza horiei bide eman nahian edo ezker abertzaleak bere momentuan halako prozesu bat abiatu zuela premisa batetik abiatuta, eta da emakume batzuk oso modu nahi bada sutsuan eta oso modu militantean gauzatu zuten hausnarketa baten oinarrituta, ez? Eta zen, hemen eukiditzazkegu bere momentuan egizan bezalako antolakundeak, emakumeenak,
baino antolakunde mistoen barruan baldin eta mekanismo batzuk jartzen ez baldin baditugu, beti ere emakumeekin zerikusia duten kuestioak beti ere bideratzen ziren horretaz aritzen ziren antolakundetara, ez? Horrek azkenean egiten zuena zen, antolakundeek bere horretan izaera feminista hori inoiz ez garatzea, ez? Eta beti ere askotan edo eskakeatzea edo beti ere osartzen zen problema hori, ez? Orduan hor nik uste dut egin zela saiakera bat oso potentea, nik uste Euskal Herrian aitzindaria izan den saiakera bat, zen nola egiten dugun antolakundeen barruan prozesu eta barne plan eta barne prozesu ezberdinak abiatzeko antolakundeak izaera feminista hori edo eskuratzeko, ez? Orduan, hori ez dakit duela zenbat urte hasi ziren barne planak martxan jartzen alderdi eta sindikatuen barruan, eta, nik uste dut prozesu horiek nahiko goraberatsuak izan direla, ez? Zergatik, askotan antolakundeetan, askotan emakumeen gain utzi delako feminismoa lantzeko zeregina, eta gero ere herri honetan beti ere lehentasunen araberako borrokak egon direlako, eta gaina norbaitek erabaki duelako lehentasun horiek zeintzu diren, ez? Eta orduan, askotan lehentasuna izan da gatazkarekin zer ikusi izan duten dinamikak, edo eta lehentasun horien aitzatipean, naiz eta erakunde misto batek izan mekanismoak bere barne egitura feminista edo feminista izatzeko. Baina, naiz eta eduki horretarako bitartekoak lantaldea, barne planak, neurri zehatzak, beti ere lehentasunen planora eraman da, inoiz ez da lehentasuna izan, edo lortu du une jakin batzuetan agian lehen plano batean kokatzea, baina oso modu nahi bada xumean, ez? Orduan, nik uste dute klabea dela jarraitzea antolakunde misto horiek edo antolakunde misto horietan barne prozesuak bideratzen, baina nik bi konklusio ateratzen ditut, ez? Bat, lehentasunen planoan mugitzen jarraitzen dugun bitartean, zer da importantea eta zer ez da importantea, hor oso zaila izango da, ezin dira lehentasunak ezarri, esan nahi dut oso zaila da feminismoa lehentasun baten arabera jartzea, esan nahi dut, ari gara emakumeen bizitzari buruz hitz egiten. Hori ez da lehentasun edo bigarrentasun edo irakurrentasun bat bezala, ez da hori mainakatzerik, ez? Eta gero, nire ustez, prozesu feminista hauek funtsean zeukaten oso oinarri sendoa, baina nik uste dut askotan egin izan direla gizonezkoen baimenarekin. Alegia, gizonezkoen naiz eta ez oso tarak, esan nahi dute egitura misto egon barruan, gizonezkoen naiz eta oso atsegin sartu, atsegin handiz ez hartuta ere, baimentzen emakume batzuk egotea emakumeen gauzi buruz hitz egiten, ez? Baina baimen hori zen filtroa, alegia. Iruditzen zait oraindik egitura mistoak daudela oso modu maskulinoan antolatutak. Hau da, simbolikoki ere, zer da importantea eta zer ez. Hori oraindik dago erabakita ere oso modu maskulinoan. Eta bigarrenik, iruditzen zait ez dagoela horrelako prozesu bat arrakastatsua izaterik, baldin eta antolakunde mistoetan ez bada ematen beste eztabaida bat, paraleloa, eta da, zeintzu dira gizon izatearen privilegioak. Alegia eta noiz kuestionatuko ditugu gizonen privilegioak. Alegia eta noiz jarriko dugu eztabaida hori mahai gainean desegituratzeko botere maskulinoa. Azken batean, ez? Zer bestela, ez baldin baditu egiten paraleloki bi prozesu horiek, emakumea nola agintzen garen, nola egiten ditugu nahi antolakundea feministak,
Hori egin dezakegu, baina horrekin batera beste eztabaida bat izan behar da, eta patriarkatua gizonezko izegotere eman dien horren inguruan ere barne hausnarketak egin, eta privilegio horiek erakundeetan, gure erakundeetan, gure egunerokotasunean, gure erakundeetan, gure erakundeetan, nola gauzatzen dien aztertzea, eta hori ez dugu egin. Beraz, iruditzen zait, askotan mugitu gara gu oso limite maskulinoen barruan, eta botere hori zalantzan jarri gabe. Beraz, ez dugu lortzen inoiz, arrakasta edo arrakastarik mugitzen garelako gurea ez den egitura batean, egitura hori auzitan jarri gabe. Eta gainera egitura hori mantentzen duten printzipioiek auzitan jarri gabe. Horan ikuste dut, bestelako urrats batzuk planteatzeari begira, beharko genukeela planteatu zer den botere maskulinoa, hori nola gauzatzen den, nola gauzatzen den gizonek eta emakumeek ere bai, zer da botere maskulinoa, nola desenituratzen dugun, edo zer gustatzen zaigun botere maskulinoa zerez, hau da, nola reformulatzen dugu botere guzti hori ez. Nik, erantzuko diot, eraginkortasunari. Eraginkorra gara, desde luego, eraginkortasuna emaitzen arabera negutzen bada, ez. Osea, sindikalgintza eraginkorra ari da, desde luego, eskubide sozial eta laboralen bilakera ikusten ari gara, ez. Eta hori da, mugimendu feministarekin badokagun eztabaida, ez. Mugimendu feminista indartsu dago, bai, eraginkorra da, emaitzak duziko baditugu, ez, eta guk oso argi daukagu sindikalgintza eraginkortasun krisi latza daukagu. Orain, eraginkortasun krisi horren atzean dauden arrazoietan, hor badago diskurso ofizial bat, eta arrazoiak dira sindikatuak ustela garela, langileak borrokariuko egin diotela, eta ordezkari sindikalak alperrak direla. Horrekin ados nago, hirugarren kasuan batzutan, ez dut esango, ez ditut erixeran. Baina, langileak borrokariuko egin dute, ez da egin. Ikusten dugu, Euskal Herrian ere aurrean egin dana, eta langileak borrokatu dute eta asko. Eta borrokatu dute guztiaren kontra. Eta borrokatu dute, bakarrik. Eta akordioak egon direnean, kandi pasadan astekoa edo ez dakizein, akordioak egon direnean eta lortu denean enpresa ez iztea, izan da langileak borrokatu direlako. Eta, bueno, ez da, horretan. Horrek, beraz, eraginkortasun krisi bat dago, baina asko sakondu behar da eztabaida horretan. Sindikalgintza birpentsatu behar. Datorren astean, behingo zirekitzen dugu prozesua, jardunaldi batzuk behingo birpentsatu behar da, berrasmatu behar da, zen horako sindikalgintza behar du Euskal Herria. Horren arabera, zer izango dara etorkizunean, hau eta bestea, eraginkortasunari begiratzen badiogu. Baina nik, igual, beste eta okertzen ari bagara, mugimenduen balioa eta egiten ari balioa eraginkortasunaren arabera baloratzen. Eta hor sartzen da nik mugimendu feministarekin eta sindikalgintzarekin egiten dudana. Azken 7 urteetan, ezer irabaztea ezinezkoa zen. Osea, boterea dagoelako dagoelekuan. Botereak erabaki zuelako erabaki zuena. Eta beraz agian, mugimendu irautzaileen balioa eta mugimendu irautzaileen eraginkortasuna da alternatiba bizirik mantentzen dugu bai edo ez. Alternatiba gauzagarria den momentuan, edo alternatiban benetako urratsak emateko baldintzak dauden momentuan, alternatiba sendo bat edukitzeko. Eta nik hori ikusten dut euskal feminismoaren indartu da, bai, alternatiba bezala, sendotu delako plantamentuetan, irakurketetan, eskaintzetan, emakumeekin eztabaidatzeko aukeretan, alternatiba bezala. Baina momentu honetan, azken 7 urteetan, alternatibak gauzatzeko baldintzarikan ez dugu eduki. Erabakiak ez direlako instituzioetan hartu. Da EH Bilduri egoera ez konpondu izana leporatzea bezala. Nola konponduko du? Pasatzen ditugu 25 urte esanez. Gaurko instituzioak ez dutela eraldaketa sozialerako aukerarik ematen, eta gero EH Bilduren eraginkortasuna baloratzen dugu gaurko instituzioetatik egoera sozialari eman dioten erantzunaren arabera. Eske, euskal kontrasakoa da. Beste gauza da, ze politikak egin behar diren eta nola egin ditugu. Baina ez dezagun guztia emaitza zehatzen arabera neurtu, porque etxekaltea ez dara. Eta nire ustez, jokoan egon dana azken urteetan batez ere da alternatiba bizirik dago bai edo ez. Eta Euskal Herrian hainbat urratxe eman dira, eta alternatiba badago, eta gainera sendoa da.
Eta orain saioak aipatu du, Euskal Herriko Karta Soziala. Gaur denaren arabera neurtzen badugu? Begira. Oso realitate mugatua. Baina lortu dugu lehenengo aldiz, abertzaleak eta ez abertzaleak garen mugimendu asko burujabetza prozesu baten aldarrikapenean bat egitea. Eta lortu dugu programa bat edukitzea. Eta lortu dugu sindikatu eta eragile sozialen arteko elkargune bat lortzea. Eta lortu dugu mobilizazioa bidea dela esatea. Bueno, eta beraz, eraginkortasuna, agian ez, gure kasuan ez, baina emankorra izaten ari den bidea, nik uste baietz. Eta nire berizio batekin bukatuko du. Krisi guztia gestionatu ditu eskuinak. Krisi guztia. Konturatzen bazeraten, krisia iritsi denean, jarri da eskuina boterean, Jesukristonak eta bi egin ditu, eta kapitalismoaren krisi guztiak emaitza izan da kapitalismoan sakontzea. Hori egin eta gero, hartu dituzte gobernuak eskerrak. Orduan, eskerrak ordaindu ditu, eskuinak hartu zituen erabakiaren ondorioak. Osea, krisi batean egiten digutena, konturatzen gara krisia bukatzen denean. Hau da, azkeneko 7 urtetan hartu dituzten erabakien larritasuna konturatzen ari gara orain. Jendea behartua dagoenean 200 euren trukelan egitera, jendea behartua dagoenean kontratu partzialekin ordu estrak sartzera, jendea, guzti hori orain ikusten ari gara. Unibertsitatean orain aldatuko dutenen sistema, Osakidetzan ikusten ari garen hori guztia orain. Baina orain, berriro ere, Europara begiratzen badugu, eskerrak ari dira, eskerrak, sozialdemokrazia, Grezian zibisa dela, bestean ez dakizen, iritsiko da berriro. Alternantziaren jokua ezinbestekoa denez, iritsiko da eskerraren momentua eta momentu horretan, benetan Euskal Herrian egongo da esker alternatiba sendo bat, antolatua, momentu horretaz, edo olatu horretaz baliatuko dela, ni ziur nago gauzak gaizki egiten ez baditugu, baietz. Eta esan da, azken urteetan egin dugunari esker. Beste gauza bada, inorek ez dugula ezer oparituko, eta oraindik ere erabaki asko hartu beharko ditugulako. Eta erabakietako bat esango da, momentu hori iritsiko denean, edo momentu hori iristen denean, eskuinak proposamenak egingo dizkigu. Eta eskerrari bideak amustan sariatuko da. Horrela izan dugulako historikoki, historia beti errepikatu egiten da. Ez ezagun beti, harri berdinean, que es muy del género humano, eta gu tartea. Baina nik eraginkortasunarena, krisia baina ez dezagun aztertu diskurtso ofizialetatik, eta emankorra emaitzak motzean emankorra. Nik bukatzeko pare bat kontutxo zer gabezi ikusten ditu. Nik uste aipatu diela batetik egitura hau da eragilez berdinen egitura feministak ez diela, ez dien marku feministak, hau da, transizio feministari begire ikusten dituen gabeziak. Egia da, oinarri ideologikoetan, gero eta gehiago hartzen dela oinarri feminismoarena, baina askotan kostatzen zaio jakiten zer den, ze nahi duen horrekin, eta gero pasatzen balin baga egitura nolakoak dien, ikusten gabezietako bat hori da. Bestalde batetik lehentasunena, zuk aipatu duzuna ere ez, hau da, lehentasun kontua da, edo ez da erabaki politiko kontua. Eta bestalde batetik, nolabait guk ikusten behintzat prozesu guztietan gabezi potentenetako bada mahai ingurun atea den ideiari lotuta ez, baina ez daukugula nolabait behar dula izango zen, baina momentu honetan ez daukula elkartzeko gune potente bat, karta sozialak bere lorpenak izan ditu, baina hor nolabait muga handi badaola prozesu guztia irudikatzeko eta eztabaidatzeko garaian ez dauku nolabait gune bat hizketarako eta eztabaidatzeko. Eta bestalde batetik kontutan hartzeko beste faktore bat iruditzen zaio eta gabeziari lotuta ona ere hau da, Euskal Estatuaren osaketa prozesu hontan kontutan hartuta gatazken konponbidea erabakitzeko eskubidearen ingurun dauden ekimenak ze iruditegia igan sortzen
gaurdanik hasita kontu horretikin, ez? Hau da, adibidez, Aieteko gatazkan konponbideari lotuta, Aieteko argazkia dauku, Katalunian itzenen ere bai, ikusi dut ze ordezkaritza joan zen, ez Euskal Herritik. Hau da, prozesu guzti honetan ere bai kontutan hartu behar da ze irudi, ez da soilik ze diskursoa igan sortzen da ze helburu markatuko dituen, baizik eta ze iruditegi, ze imaginario kolektiboa igan sortzen gure helburuei lotuta. Eta momentuz behintzat, gabezi ikaragarri bat daude emakumeen parte hartzea oso eskasa. Baina, bueno, diagnostiko hau izan arren eta gabezi hauek izan arren nik bukatu nahi dut positiboan. Hau da, iritzen zain gure ustez momentu baten gaudela, non ez gauden bakoitze bere aldetik jotzeko. Gaude momentu baten, non gure burujabetza prozesua aurrera eraman nahi duen herritarrok elkartzeko momentu gaudela, hortarako proposamena garatu behar dira, baina espazioak sortu behar balin badia, apustu egin behar dira, eragile ezberdinetatik, antolakunde ezberdinetatik, eta hortarako herritarren parte hartzea ezinbestekoa da. Eta hoxe hau da, dena nik behintzat bukatu nahi nuen ez dakit, baina dena ez dela zailtasuna, baizik eta aukerak badaudela aldaketarako, eta aldaketa hau norabidetzeko gu nahi dut oinarrien baitan. Eta hoxe. Bueno, mila esker, hiruroi, gaur gurekin izatearen. Galderaik edo balin batzuen zerbait konkretuan inguruan, mikrofono dek izan akableik, pasako deuz, errez. Gustatu gara esente, Tamaina. Norbaite galderaik, bai. Bueno, niri ez da galdera bat, pixka pedrada bat aspaldetik pentsatzen ari eta justu azteko Zumaian aspaldetik gaude ditzaldi honen zai, eta espektatiba bete dituzu eta hilo asko pentsarazte guztuen. Baina, ez da, gaina itzaldi guztiena ez, entzuten hasita eta, hola, konfiantzaren moan gaudela pixka gogorra izango naiz, zorrotza, baina izan ningoet. Ez da kasualitatea ez, Euskal Bidea egiten nahi gara, eta alde batetik dago Euskal Bidean proposamena, eta gero hau. Eta zuek izan dizuen lan ematu diara, bi gauza paralelo. Ez dut esan hola da. Eta nik uste ideologikoki Euskal Bidean proposamena, ideologikoki eta politikoki den proposamena nik adibidez zeharo ados itet, eta baina uste emateitula klabe berriak ez, oain arte nola ulertzen duen boteria, nola ulertzen duen estatua ez, hor jartzeula unilateralitatea garrantzia, gero prozesu bezala ulertzea, hori danak kriston zaitela eta politikoki kriston aurra pausua da, gero nola zidan egin garriten, nimentzat ez dut ondo ulertzen, iruditzen zail guztua egidala, txostenetan edo nik ulertara zuetenan kontrakoa izen. Eta hori nik ezakat, nik ganeazteko zango arantzako baizetezunakin eskerra bertzale ofizialeko kide naiz, baina mugimendu feministako kide bai, orduan bi aldetatik ikustet ez. Eta igual gehiago zentzazio bate bai baita, ikustetan momentu honetan Euskal Herri osua ez, gaudela incertidumbre berdinekin, hausnarketa berdinekin, baina kontua da nola bideratzen nago, ez? Zertan gutxi gara berazkau hausnarketa berdinek ezkardina, baina nola bideratzeo. Eta horregatik irutzen zitzaiten oso klabiare bai pixka zaioak esatezuna momentu baten esan dunia bi bide bezala izango jala bat instituzionala eta bestia herritarra, ez? Herritarren kontsei hori sortzia edo herritarren estatu gintza hori,
eta nik hor jarriko nahi irutzen zaitena, ez? Eta ez zait irutzen kasualitatea, azken baten ezkerra bertzalean, ezkerra bertzalean, ez ezkerra bertzalea bakarrik, Euskal Herriko alderdi politiko guztietan nun daude emakumeak, edo ez da kasualitatea, alde batetik behintzat, guain ezkerra bertzalean fijauta ez da, azken 15 urtetan gizon berdina daude boterea, eta adibidez, Arantza, uste Loiolako bake prozesuan entzinara, eta ez ezkerra bertzalea defendatzen bakarrik, herri osoa, Euskal Herri osoa defendatzen, nun zaudete ez? Ez da kasualitatea nire ustez. Eta orduan, nik zuen nahi nizuen proposamena zeten morazkoa nintzen pintzatzen, eta ez dara bestalde batetik esaten genuna gatazka hau emakumean nun geldiu dira, gatazkan zizan dira emakumeak presoen ama, presoen, iruditeri hori dana eta bueltak eman dizkiona, gero dator baita ahotsak, eta emateu ez, pixkat, beste batzuk desastria eta kaosen duten emakumea gatoz berriz ere konpontzea. Ahotsaken proposamena hori izan zara, ez, emakume ezberdinak, eta orduan nik esan nahi nunak, gainez dara zea pertsonala, datorrela hausnarketa kolektibotik, hemen entzun dezuenetik, ez dala nire dala jende askon, pixkat ezatez denoten karta sozialan dauden eragileak, eta bestela ez, inberdala hola pentsatu zer eragile dauden hola Euskal Herrian, bai aekapik hasita, gaina Euskal Herrian daudako, benetan militanteak edo aktivistak edo jendia, azkau inkluso irakasleak, ez? Igual ez dutela beste zerrengo, baina irakaskuntzan siniste dutena, eta haidela gaztiak, dakaula kriston potentziala, kristona, kontu dala hori nola egitura. Eta reaktibazio hori eta estatu gintza hori nola egin. Eta hori proposamena, Euskal emakumea juntau, eragile ezberdinetakoak ez dakize, eta zuekin Euskal Herri osoai proposamena. Ze hola siniztuko dugu, eta hola xera. Eta horregatik Hiru gaur eta gara dauzkarrik, mugimendu feministaren edarean. Bada kasuela gana, Nik uste, lehen aipatu denean, emakumeen kontseilua edo, ikuspegi horretan ere egina dago, eta da, ergusegetik amogatu behar gara bestek egiten dutena normalean gizonezkoen agindutik etortzen dena horren inguruan iritzia ematea. Guk ere, diseinatu dezakegu edo, bai, emakumeak batu gaitezketa gure proposamenak egin, eta bidea marrazten aurretik jun, aurretik jute hori, eta nik uste dute hor atera zala ondarun ideia bat oso ona, eta da jardunaldi feministak egitea bere garaian Portugaleten ere egin ziren bezala, eta esan milaka emakume batu eta herri honetan hartu behar diren erabakiei begira gure posizioak finkatu eta gure borrokak zintzu izango dira aurretik du. Baina nik uste dut ez dela hainbat emakume biltzea arduretatik eta batzuetan hitzatiak ematen ditugulako. Hori da mugimendu feministak, da milaka emakume batu gaitezen eta lortu dezagun emakumeak sujeto politiko klabe bat izatea. Eta sujeto politiko egiten gaituen emakumei da mugimendu feminista, gaztei sujeto politikoa gazta mugimenduak egiten dien bezala, ez? Orduan, nik uste daga askoz gehiago mugimendu feministari begira emabertu urratxak, eta gero, erakundeetan eta gauden emakume feministak eman behar dugun urratxo hori eta sortu behar den botere feminista hori. Eta gero utziko dirazu, gauza bat esaten, iduritzen zailako oso adierazgarria eta oso erreala, Euskal Bidea dago eta gero dago, bai? Osea, nik uste dute horregatik iduritzen zen mugimendu feminista mugimendu independentista sendo bat beharko badugu bi gauza horiek bat egin behar dutela. Diseinu batean, estrategia batean eta batez ere praktika politiko batean. Eta praktika politikoa ez da instituzioetan egiten duguna bakarrik. Praktika politikoa da
saioak egiten duena feminismotikan, zuek egiten duzutena bai, praktika politiko batean, nola egiten dugu mugimendu eta hori lortu behar du ezker abertzaleak. Ni, ezker abertzaleak goitik bera berrantolatu behar dugu, berrantolatu dugu neurri batean, berrantolatzen segi behar dugu, ezkerdunak bat egarrik gelditzen, eta ez da hori da ezker abertzale ofizialarena. Badago ezker abertzale ofizial bat eta extraofizial bat, lortu dezagun mugimendu zendu bat, ezker abertzaleak hori egiten duelako, eta nik momentuetan ez dakit, zer esaten duen ezker abertzale ofizialak, zer esaten duen extraofiziala, ez dakit alako ofizialismo horretan kokatu behar nahi zen edo ez. Eta ni badakit, la bezala zer esaten duen, eta egia da. Daukagu arazo bat, eta egiten ari garen eskaintza politikoak, gero ez dute bat ere argi uzten zein den bidea, eta bide horretan, hemen aipatu ditugun gauzak, zer leku daukaten, eta batez ere nola borrokatuko ditugun, ez? Beraz, badago, emakumeok gure papera, baimenik gabe, aurre hartuz bete dezagun, supongo esan bezala, baina ez guk, guztiak, mugimendu feminista esto eta saioa eta hauek antolatuko dituzten jardunaldi feminista horietan, baina gero badago ere ezker abertzalea mugimendu independentista sendotuz eta bi errealitate horiek, bai, edukietaz guk esaten duguna eta prozesuaz, beste, bai, azerratzen den hori elkarrotuz. Eta nik bukatzeko gero, badirudielako, badago beste elementu bat oso erabakigarria, eta da, gatazka bat konpuntura dugu. Eta horrek bere baldintzak, horrek baldintzatzen gaitu. Eta nik uste dut, guk hitz egiten dugu, eta askotan esaten, zergatik ez dugu dena, zergatik bai. Eta horrela egin behar dugu, baina gero egia da ere, hemen, guztiun preso batera behar direla, erabakitzeko eskubidea eskuratu egin behar dela, gatazka gainditu egin behar dela, eta guzti horrek ere prozesua ezaugarri egiten du, zoritxarrez. Eta prozesuari sortzen dizkio, baina gara ezker abertzaleai sortzen dizkigu premia batzuk, ez dutela ekarri behar, esan dugun guztia relatibizatzea, baina ekarri behar dutela, esan dugun guztia, kuadro orokor batean kokatu, eta guri ere eskatu bat zaigula, prozesu horretan ekarpena egiten. Porque ez dela balikurik, kanpotikan ere kokatzen garela, premia horien aurre. Bueno, saioak pentsatu daukaia botere feminista hori, gerak antolatzea dauka, baimenik eskatu gabe, bakamenik eskatu gabe. Zer ematetea zabal. Beste galderaik edo iradokizu proposamenik? Bueno, mil esker berriro, mil esker Arantza, saioa eta Aidoari.